Ai, ama, gazta, asmakizun eharra. Normalian, ardi gaztai buruz hitzeiten ibiltzen gea, baino behi gazta ere gauza eharra da. Eta gaurkoan protagonista behi gazta izango da. Bani joa puxketa mostea. A ber, ze topatzen deun hemen barruan. Oh, ze krematxua da nau. Beitu. Hau da, gauza eharra. Puxketa mostukoet. Dastatzeko, ea, nola da hon. Usaia ikaragarria, testura ezin hobia. Eta hortzak zorrotzak. Zuentzako beste pusketa moztuko eta. Judit, hemen hain naiz. Mosten gazta, zen musa hain naiz mosten. Lodigi, finoko mostu biharret, oze esango zenuke. Bueno, niri gazta mota hau pixka lodi xamarra. Koska iteko nola hain leuna dan, ez da? Bai, oso haua pixka betetzea. Egia zan ze gaztak rematu dituzuen zorionak, Hemen dakau Judit Garzia, behieko gaztandegitik etorri da, eta zuek behiakin bakargitezu gazta, ez da? Zenba gazta mota dituzue? Ba, boladan arabera, baino 6-8 gazta mota diferente, bai. Ados, beitu, gaur elkarrekin ingo deuna da, ravioli batzuk, erremolatxanak, eta ingo deu batata eta gazta berezi batekin beteta. Ze gazta erabiliko genuen? Pizka sustantzi deuna badakazu hola? Bai, igual zaporetxuna izaten da urdina normalean. Vale, eta ezkarri aldez urdina. Ekarri dut, baino berri xamarra da. Ez aio tokatzen oain dikastea. Baina, bueno, bat ekarri dut. Zapore aldetik goxoa egongo da, baino oain dike puntxu bat faltako zaio. Baina, bueno, zerbait ingo dugu. Utsiko dugu hemen da jango dugu pixa behan dugu. Ados. Bueno, elkarrekin esan bezala ravioli batzuk ingo ditugu, beste lagungarri batzukin, eta aldi berian, zure lanak ezautu. Ados? Adi lagunak, 100 gazta gauta esku artean. Bueno, Judit eta lagunak, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gean errezeta iteko garaian. Esan dizueten bezala ingo deu, erremolatxa, ore bat prestatuko deu, eta hoiteko erabiliko deuna da. Hemen dakau irina, hemen dazkau erremolatxak, ja egozita kontserban etortzen dian horietakoak, ingo deu txortenak endu, birringailuakin birrindu, eta bertan naztuko deu gatza pixkatekin eta olioakin. Ikusiko deu ze testura hartzeun, eta utziko deu masatxo bat, eta erreposo txiki bat inostian, ingo deu luzatu, hemen dazkat mosteko biribili hauek, mostuko deu, beteko deu nasketa indeunakin, itxiko ditugu, egozi eta gero saltxa botako jau. Barruan zesartuko jau, hemen dakau batata, gero gazta urdina jarriko jau, batata urrena labian sartuko deu, labetik ateko deu ja erreta, xamurra ongoa, ingo deuna da gaztakin astu, zia zerbait txorten hau pixkaken du, eta dena nastuko deu, oire gordini jarriko deu barruan, eta ingo deuna da egozi, eta saltxa bat prestatuko deu, eta baita ere intxaurra batzuk salteatuko ditugu, lagungarri bezala botatzeko. Saltxa iteko garaian, ingo deuna da, hemen, azalak enduko jo, berdiak enduko jo. Zertako, berdeo ingo deu eskaldatu. Eskaldau txiki bat emango dio, gordeko ditugu, eta mamila ingo deu gurinetan ondo gorritu. Eta ondo gorrituta da honean, esnia botako jau, murrizten utziko deu, gio esne gaina botako jau, murrizten utziko deu pixkat, eta gio, birrintzeako garaian, lehen oin deun eskaldatutako berde hoi botako jau, berde tono hoi mantentzeko, eta baita ere propiedade gehiago mantentzeko. Eta gio, saltxa hori, erabiliko deu, rabiolik, gainetik ondo bustitzeko, eta bukatzeko ingo deuna gurinetan prejitu intxaurra horiek, eta gainen intxaurra batzuk botako xo, gatza pixkari bai botako egola, bisitasun egitzeko. Ados? Venga, ekin ingo dio. Beitu, hor dakazu birringaldioa ja prestatuta utzi dizut. Hau, txortena pixka kendu, pixka gargan, pixka gorra dakan hauek kendu, barroa sartu, birrindu, eta bertara sartuko zu.
bertan sartu, mingain batekin laguntzen edo eskuakin, nahazun bezala masa egiten jun, eta nola ni uste likido pixka gehiago berkon, koipiakin ni uste nahiko izango ala. Oso masako tegatzen bazaigu, urtan topare bat botako iskio, bale? Bueno, eta nik ingotena da, hau laben sartu, eta kuliatxua kudeatzen jungo naiz. Bueno, eta hau esan da, mingaina ibaen behar dio, Ez da lana bakarri labanak indin bihar, Bueno, Judit, konta iguzu, noiz eta nola hasi zinaten historia guztiakin? Bueno, baserria, gu lanen gabiltzan baserriak, bueno, martxan darama, hori, amarka, ez dakit, noiztik... Aspalditikan. Oso aspalditikan, Zure txeko baserria, baserri bertakoa zea? Bikotea bertakoa. Bikotean baserria, bale. Bai, eta orduan, bueno, pues horre produzioa esnebeiak aspalditik daude, beti kopuru antzekoa izan da, ez? 8 behi, bueno, lehen igual 6 egongo zien, baina hori, kopuru hori gaur egun 10 dauzkagu, orduan... Xarmangarri esango genuken ez da, gaur egun egia esan, behi ez niazkaketan, eta 50 gora azka gutxinez, ez da? Bai, bueno, denetari dau, baina bai joera bai izan dela... Gehiago eta gehiago eta gehiago, ez da? Behi gehiago sartzea baserri berdinen, ez? Eta kasu honetan baserri txikia da, aldapatxu, mengo baserri asko bezala, eta hori, pues, momentu diferentan jungea sartzen, ez? Bikotea adibidez instalatu zen, bere ama jubilatu zenean 2010-en, eta horra berak hartu zion releboa, esne produzioarekin, ordun ekologikon alta eman genuen, manejoari eutsi zitzaion, nolabait, ez? Larrean oinarrituta eta bar, eta aldaketa batzuk, eta orduan hasi ginen esnea saltzen, gazta egiten zion beste pertsona bati, ez? Areke gazta ekologiko egin nahizun, eta orduan, bueno, gure produzioa berari saltzen genion. Eta, bueno, pues salako batean beragia gazta egiteari utzi zion, nik orduan lana kanpon egiten nuen. Eta esan zen nuen, nik hartuko eta relebo hori, eta zuzeu hasi zinan gazta egiten? Bai, hori da, pixkat, hain zuzena ezen izan, baina bai, gutxi gora bera hori da. Motxian kontatzeko. Bai. Beste dimensio bat hartu zen, jakiteko jendia, ni baketetan nuntza bete, baina nun da osuen gaztandegia eta baserria? Baserria, Olaberrin. Olaberrin, bale. Eta gaztandegia ere, bai. Vale. Dana bertan dakazue orduan, behiak bai. Eta esan dezuen bezala, zuek ez dakazue hainbeste larre, eta eskazue larriak behi horiek kudeatzeko, orduan hor mantendu zeate, ez da? Bai. Eta ekologikoa intzen duten pasu hori, zure bikoten gurasok, erdi ekologiko nite zuten lana, ose berritu behar izan zenuten, ose egin behar izan zenuten ekologikoa zateko? Bai, kasu horretan nahiko naturala izan zen transizioa, animaliko purua egokituta zegoen lurzaieta, botikarik etzen ibiltzen ordun bat erez, eta ordun, aldaketa izan zen, ikuilu berri bat egin behar izan genuen, beste dimensio batekin, animalin ongizatea eta bar, eta lanak ere errazte aldera, eta ordura arte, pentsu gutxi biltzen zen, eta gero hasi ginen erabiltzen Olaberrin dagoen pentsu ekologikoa. Badago linea bat ekologikoa dena, Araba eta Nafarroko baserritarrei erosten zaialea, bertan egiten dute pentsu ekologikoa, eta hori. Eta gero batez ere, gero transformazioa eta salmenta hori izan zen aldaketa bat. Ze ordura arte, transformazioa gazta iten hasi, eta orduan obradore bat montatu beharko zenuten, edo gaztearen obradore hartu zenuten, nola izan zen hori? Ez, hori izan zen aukera bat, baina azkenen etxean egin genuen gaztandegi txiki bat. Egia zan nahiko txikia da, baina aukera ematen digu gazta mota. Dana bertatik bertariteko, ez da? Ondo kontrolatzeko. Bai. Ondo. Eta, zertan nahi zinan, nola izan zen? Batian utzi zenun iten nahi zinan eta nahi zenun gazta izan, horietan erresa izango, ez da? Pentsatzen dut, dana indaga iten nahi zan utzi eta, zure senarra o bikoti ez dakit juntzan bertara, baserriko historik hartu, gio zue gaztain, bizitza aldaketa erra, ez da? Bueno, ez dakit, niretzat ez da izan hainbesteko aldaketa, Ze urtek nera mazan baserren bizitzen eta beti tokatzen zaizu gauza mordo bat egitea, ez? Igual, ardurak ez dira zuzenen zureak, baina beti eskua botatzen aitzen zea, ez? Eta kasu honetan, gaztararen elaborazioarekin hor sortu zen espazio bat, libre zegoena erabat, eta ni hortik
ardura hori hartu nuen. Vale. Baina, bueno, beti egon naiz lotuta, ez dakit, nekazaritzarekin, azkenien hortikan bizi behar zean ian ja aldatu itea historia bai, ez da? Baina nahiko natural, ez da izan... Bai, ez dezuela guztiz aldatu, ja bertan zendeten bizitzen basarri bertan bai. Osa, ia itezen duten lan hori, eta besti hau eta horta dedikatu zeate ia, ez da? Bai, hori da, orain esklusibidadean. Leno zen, bueno, pixeate iritxe ezin da, baina, bai. Eta, Judit, behieko gazta da zuena, baina badakit gaztaz aparte gauza gehiore diteitula behieko, ezta? Bai, behieko markaren atzean daude esneki mota diferentek, ez? Vale. Alde batetik daude jogurrak eta esne pasteurizatua, eta hori egiten dute altzon, gurekin elkarlanen dabiltzan beste bi baserri, marka beraiek hasi zuten jogurra eta esnearekin, eta gero gu gazta egiten hasi ginenen, erabaki genuen marka konpartitzea, eta gure gaztarekin. Orduan, behieko baserri bat baino gehiago da. Bai, hiru baserri zate. Eta zuek gazta egiten dezue, bestek jogurra egiten due, hirugarrengoa ziteu. Beste bi baserrik beraien esnea erabiltzen dute jogurra eta esne pasteurizatua egiteko. Vale. Eta gu gure esnea erabiltzen dugu gaztaia egiteko. Ados. Baina komerzializatzeko garaian, marka berdina erabiltzen dugu, eta banaketak, eta repartuk. Kooperatiba izan laike dala, edo antzeko zerbait? Bueno, elkarlan bat daukagu. Elkarlan bat, ze gauza ona. Egia esan, dana etxe berdinen askotan ezin dain, eta elkarrekin da gaina filosofia berdinen niten badezu eta ekologikoan, ezin hobe, ez da? Bai, hori da. Bikai. Bueno, eta gaur, ze gazta mota ekarri dituzu gaur? Bueno, ekarri dugu urte osoan zehar egiten ditugun gazta motak. Alde batetik erdi ondua, da gazta oso mantekosoa, eta berria hiru aste eskaz, dauzka, momentu hontan. Hori da, papelan barruan dauna, ez da? Ez, hori da irekidezuna. Irekidetena, bale. Probatu dezuna. Eta zen badaka? Horre dauzka, momentu hontan, 2 aste terdi. 2 aste terdi, Oso berria. Egia esan ze xua bedon, eta ze lasaia da hone, Ze goxua, egia esan. Zaporea hartzen irabazten joango da, baina, hor dauka puntu bat oso mantekosoa, eta zapore aldetik ere esnean abaritzen zaio, gurin zaporea. Bai, gurinan tankera da, bai. Zaporea dauka, eta zezan mian izun, noiz arte hongo da gazta hori ona? Ona, ni pentsatzen dut, harko dula urte bete iraun, baina noiz da egokiena, noiz gustatzen zaizu zuei ateatzen hastia hori? Guazten gara saltzen, hori, 2 aste eta piko 3 astekin, ez? Bai. Baina neri, adibidez gehiago gustatzen zait, igual... ez dakit, 4 astekin, edo zapore gehixo dauka, eta oraindik ere oso mantekosoa da. Eta noiz arte irauten du ondo? Segun nola mantentzen dezu. Konservazio... Joera izan leike sekatzen jutea, baina baldintzak ematen baldin badira, gutxigo sekatzeko, denbora luze iraun dezake, bai. Netxian ez asko iraungo, baina hori da arazua, baina gutxi gorera, alko genuen urte beteko gazta bajan, gazta horrekin? Bai, orain dela... Iraun dizuen noiz baita inbeste gaztaen batek? Naztu hau, naztu honekin? Guri ez, baina, lagun batek, beste histori bada, baina... Gure gazta bat izan du, ez dakit, urte pare bat, eta probatzera eman zigun, eta egia esan, beste gauza bat zen, egia esan. Baina abia puntu berdinarekin, segun ze prozesu ematen diozun, bide oso diferentek hartu alditu. Karo, harakinean gertatzean bezala, ondo onduta da honian, mardun dute eta ondo, ustel duitea, oizorratu itea igual, ez da? Bai. Baina, prinsipioz, gazta mota hau, guk saltzen dugun gazta erdi ondu hau, dala, prinsipioz, ezaugarringatik, gazta mantekosoa, berria, nata mantekia zaporea, hori ez, eta hori, ez dakit, nik, 2 hilabete, gero azten daia beste matiz batzuk hartzen, ez? Bueno, hoi, bagoaz txerik itxarraka, baitu botako izun ni gatza zu, hazin azten horrela, makillakin, horrekin bertan, gatza pizka botako jo, olio txorrota garba botako jo, eta ea nola gelditzen zaigun, da esan duen bezala oso masakote gelditzen bada, botako jo ur pixkat, baina ni uste nola nahiko urtsua dan erremolatxa ondo geldituko dala. Vale, hoi listo, honeire vuelta eta vuelta eman dio,
Eta guen, hau ireki behar nun. Kasi eskuarekin hobetu egingo. Bai, basartu eskuak eta, bai, nastu dena eta, a ber. Ketxan pizza eskuarekin iten. Ba, dudik, agizinen nire eskuakin ititu gauza gehiena. Azkazalak ikusi garbila duela eta, venga, sartu eskua lasai. Bai, noski. Amazaltzeko. Uste zaitugu, bai, eman eurra. Ba, esan bezala, hau ireki behar nun, ikusteko barruan zetopatzen deun, baino, erreportaira jungo geha eta geho irikikoet. Ia esan, usai badaka? Zenba denbora daka honek? Bueno, hori dago eginda irailak 30. Vale. Ez dauzka bilabete. Eta bilabete berez, tokatzen zaio, bai. Pixka bat azkartu indegu prozesoa. Urdin puntxo hori, noiz pintxatu ezue? Guan dela gutxi orduan? Orain dela 15 egun. 15 egun, ados. Bueno, utziko denbora, jungo geha erreportai bat ikustea, nola dijo hau? Bueno, ezin jobe, testura izan behar du, baina... Bai, betu, ze testura hartu duen. Hau guain pixka likutxe hongo da, ondo egoten da, egon behar du reposon. Reposon egoten danean, gero elastizia de gehiago hartuko gu, eta txukun egon dugu da, estiratzeko gu. Eta esan bezala, bitartian jungo gea, erreportai bat ikustea. Zehazki, La Fabrika deitzen da, San Martiniko merkatuan dago, eta ikusiko zu, ehundeko pastak iteitu, eta beste hain gauza, guazen ikustea. Kaixo Joseba, Emilio, Fede eta Laura gara San Martin merkatuan gaude eta gaur gure postua La Fabrika aurkeztuko dizuegu. Fede eta Emilio duela hainbat urte etorri ziren Donostiara eta hasi ziren gastronomia arloan lan egiten. Fede uruguaiarra da eta Emilio argentiniarra. Fede uruguaien izan zuen fabrika pasta bat, orduan bazi ziren duela 2 urte, etxean pasta betea egiten, lagunei saltzen, eta jende asko hasi zen erosten, eta orduan hartu zuten duela urte bat gutxi gora bera, obradore bat. Ikusi zuten mugimendu hona zeukala eta jendea gustuko zuela eta hori, eta orduan ireki zuten bezeroaren ondoan edo gertuago egoteko ireki zuten denda San Martin merkatuan. Karrera ona izan du bezeroen artean eta geroz eta bezero gehiago etortzen dira eguneroko erosketetan produktua eramateko eta probatzeko eta azkenean produktu berri bat da, baina jendeak geroz eta gehiago kontsumitzen du. Gure eskaintza da pasta betea eta pasta luzea. Gero dazkagu baita ere saltzak eta gazta baita ere saltzen dugu. Gure helburua da jendeak etxean plater azkarra, osasuntzua eta gozoa jan ahal izatea. Postua ezagututa gero, goazen orain gure produktu izarra ezagutzera. Hemen gaude Federekin eta sorrentinoak prestatuko dizkigu. Kaixo! Orduan, sorrentinoak lehenengo pausua da masa laminadorean sartzen da, gero moldearen gainean jartzen da masa eta betegarria jartzen da masaren gainean. Pasta hon bat ateratzeko sekretua da batez ere masa. Denborazko egon geha masak probatzen, irin ezberdinak probatzen, eta azkenean magia da masa fin-fina izatea eta baita ere betegarria ona izatea, baina masa da zaiena. Betegarria da gazta, tomatea eta albaka. Pasta betea egin bezain laster kongelatzen dugu. Propietate guztiak zaintzeko. Eta gero pasta luzea freskoa saltzen da, porque egunean egiten da eta saltzen da. Pasta kongelatua eta pasta freskoa ia modu berdina dute kozinatzeko. Ura irakitzen duzu, irakitzean pasta botatzen duzu eta kalkulatzen dira 3-4 minutu gutxi gora bera, pasta atera, saltsa batekin apaindu eta 5 minututan platerra prestakazu jateko. Gero beste masa bat jartzen da gainetik eta sorrentinoak desmoldatzen dira. Masa egitea zaiena denez, gure kasuan 2 irin ezberdin erabiltzen ditugu. Garina eta semola. Moldearen gainean semola botatzen da hobeto desmoldatzeko. Hemen dazkau gure sorrentinoak eta nahi zutenean gonbidatutak zaudete ona La Fabrikara, San Martin merkatura etortzera probatzera. Agur! Agur! Ai, ama, sorrentino horiek, earrak, guk oiainako rabioliak iteitugun, Ze bete honak, eta ze itxura, eta gila esan bertatik pasan naiz nita, pasta fresko eman depen bainoetan, eta beti ikaragarri ona. Benetan, jarraitu horrela, eta gu saiatuko gea.
hain txukun nahi bai. Hemen jarraituko dugu gurian. Hemen dakauna da, ja, kuiatxoa martxan dakaula gurinetan, ingo deuna da, eskaldatu, azalak, eta gero hotzetan sartu. Eta ni jungo naiz, raviolin barrokua egiten, dakaula hemen ja batata egosita, badakizue teleista magia iteula taula betik atea deu ja biguna, gazta irikiko deu zer da honor barruan, hemen ni nervioso no, baina orduan Judit ez dakin nola gongoan, Zula zai, asko ikusitu zuta. Hemen ingo deuna da, hau luzatzen jungo gea, bale? Eta hau luzatzeko ingo deuna da. Aurrera, hau haundik izango dana batea pasatzeko. Orduan ingo deuna da, lau zatitan. Beitu, ingo deuna bat bi, hiru lau, bale. Eta banaka jungo gea, txerreki txarraka. Bale, pixkat irina bota. Hobeto pixkat soberan ibili iriniga baino, ez jutia peatzen. Eta ingo deuna da, beitu, hau, jarreko dugu aurrena zabalian, dagoela hor batian, eta pasada bat emango jau. Eta gero pasako jau pixka finuan beste pasada bat, eta honeak akarriko zu, eta gero hemen esan deun bezala, honekin mosten jungo gea, bale? Ea bukatzen duzuneako ni barruko indagaten, bale? Txirreki txarraka jungo gea, presi gabe. Bueno, ingoetena da, hau ireki. Nola ireki bihar deta hau? Berez, bueno, nik daukat... Bai, soka batekin, pita batekin bezala, ari batekin ez da? Bai, ari batekin oso... Erraz mostea. Ebaki garbia izaten da. Eta irukitxo bakeltzen bai otorrela goiti beraino? Bueno, izan leike. Bertxo gateko eskie? Beste aukera bada... Erdibitu? Erdibitzea, bai. Bai, venga, erdibitukoet. Eta geho irukitxiki bat atako jot. Labana hunditxo honekin. Kudeatukoet. A ber, Saure xexa amurra, Epa, nola da ditzen dia nola da? Berez da penicillium roqueforti. Hori. Da, lizun bat dena kolore urdinaren arduraduna, ez? Berez, hori garatzen denean... Ze goxua, ze sagutxua nahi zen. Bai, baino ikusten da oso berria dagoela. Bai, geratu berdu gehiola eta urdinak gehiago zabaldu behar du, ez da? Urdina deitzen zaio urdin de benaz edo azul de benaz, eta jun behar da, penicillium roqueforti, hemen ikusten dugun lizun hori, jun behar da garatzen zulo guztitatik. Hortako denbora behar du. Ados. Egia zen ez dio gutzi. Ez dio gutzi, betiku presakin, eta gogokin, hemen txeutziko deu. Ze, pusketatxo bat horrelak entzen baiot, ja puskatu zaigura pusketa hori? Bai. Hau erabiliko dugu errez. Azala jan alda? Bai. Ez da, dana barroa. Bai. Venga, hau dena barruan sartuko jo, eta hau hemen txeutziko dugu, horrela xe. Ez dakizu ez zeu zaiakan honek ze ona. Egia zan, zeratik gana inbeste dut dura degau ardi gaztata, behi gaztak ez dakak gure kultura nahi inbesteko... Arrakazta, dango xuagin. Ja, bueno, berez nik uste dut hori dela baitare sektore bakoitzen izan duen bilakaeragatik, ez? Garai batean, zerre guztietan egiten zen beigazta, ez? Denok entzun dugu, gure amonak egiten zuen beigazta, ez dakiz, esne behiak oso... Ba, eta soberantze honian zozein bihartzan, ez da? Bai. Baina gero, esne behi sektorearekin, hartu den bidea izan da, produzio handitu eta industriari saldu. Eta hartzantzan berriz, beste bide bat eginda, produzio txikigok leheno igual gehiago, baino mantenduz, eta norberak hartzaile beraiek gazta egiteko bide hori, ez? Eta orduan behi gazta artisagoan egiten duten, edo egiten dugun produktoreok ez gaude asko. Vale, eta egiten dezuna esaten zuen bezala, ja. Ez da garatu hainbeste bide hori, ez? Saldu da, esne mordo bat itea, behiak jarri esne mordo bat iteuela. Eta industriari saltzea esnea, eta ardiz hartzantzan, beste bide bat jorratu da denominazioarekin, beste zainduz gazta mota hori definituz, beste gainera oso gazta ona da, ardilatxarekin lotuz, beste bide bat. Eta adibidez, esango genuen behi gaztak berriro bere indarra hartzen nahi dela, hemen etorri zaigu Bizkaitikan bai behi gaztagilea, eta eoneiz nire bai historia abokado zen behi gazta eharrak dituen Araban bai honitzen gazta urriña itezun, bikote batekin, sekulako gazta irutu zitzaiten, eta gila zen, ez dakit guain, goraka di joan, berriro geldikan gauden, edo nola di joan historia hau? Bueno, nik uste dute, esne sektorea oso gainbera dago, ez? Hemen, izan den produziotik edo izan den indarrarekin gaur egun daukanera, alde handia dago, ez? Egia zan, beti egonda korronte bat produzio txiki ona eta igual transformazio hori, salmenta zuzenari, ez? Eta igual ekologiko neskutik ere joan dena, ez? Vale. Baina bai egia zan hortik kanpo ere, gero eta gehiago ikusten ari da bide posible bezala, ez?
baserriari eusteko edo esne produzioari eusteko, pues transformazioarekin eta beste era batean, ez? Interesgarria litzateke etxean transformatzearekin batera baita ere, pues revisatzea produzio sistema bera ere, ez? Ez bakarrik orain transformau eta baizik eta hasieratik, bueno, ikusi nola hobetu dena, ez? Beti hori importantea da. Ze behi arraza dazkazue? Gu dauzkagu Montbelier arraza. Montbelier? Zein dio horiek? Frantziko alpetako behi arraza. Horrekin, esne horrekin egiten da Comte gazta, adibidez. Eta da, bai, esneak dauka proteina grasa proteina ratio altua, eta adibidez gazta egiteko oso esne egokia da. Bueno, ere bai, goierretikan iztueta? Iztueta, bai. Jogurrak eta iten bai, guain leno frisona zan betiko, eta bai jute da flesbikea, eta bai jute da arraza batuta esne kalitate ezain beste, baino bai obian bila, ez da? Bai, transformatu nahi baldin baduzu hori oso importantea da, azkenen kantidadean ez dezu bilatuko gazta hobea, eta aldiz esne horren propiedatetan, bai. Eta gero manejoarekin ere lotuta dago. Claro, ze gateun da, ze magateun da nola gateun, ez da? Osea, bai, ekologikon adibidez, larrea oso importantea da, ez? Osea, oinarria da. Eta orduan, hemengo malkarretan ondo moldatzen den behi arraza, pues oso importantea da. Claro. Bai, bestela ikullu neon berdu, eta honena da, larretan neotia, eta kanpoteatzia, eta behiak ondo egokitzia lekura, ez da? Bai, arraza hauek rustiko dira, oso ondo moldatzen dira mendietan, eta bai, askoz ez dute, bai, egokiogo dira, osea, manejo horrekin. Ados. Bueno, zemos bat horrekin. Ez nahi zazi. Venga, eman eurra, A ber, ez probatu zekulan eulako katxarra. A ver. Baina igual azpitik itiren behar. Baina betu, egiten deuna da, ere bai, azpun pixkat, irin pixka gota hola, lasai, juten da nian harrapatzen juteko, eta guain, iten deuna da betu, ikusten dezu hau da, lodillan, batian, iten deu, pasatu, adibes, irura, eta berriro pasatu. Bai, koitik heldu, zemos dao, xamurregi. Bueno, ez dakit. Ondo, ez da? Ondo ikusten dut. Bai, jarraitu ematen, eman. Helduko izuten mendikan. Eta ni uste, horre ainoingo deula. Behin pasapoto luan, eta bigarrena hola. Betu ze ondo. Ezin hobe, ingo deuna da, irin pixka gota. Esperatzeko, eta hemen guain, jarriko ditugu hemen, eta ingo zuna da beste batatea, bale? Horrelaxe. Venga, zure kontu. Berriz lodixogo, ez? Eta ikusi zuen hemen, azalaketa, oida, berriro, kanpo inberrezu pixkat, kanpoa. Agoteko zeigu, bale. Lazai, kanpoa, biratunea, bale, nahiko. Oso ondo. Eta hauek listo, eskaldatu ditut, kenduko joet ura. Iepa, esainoa, jun, torre honea, bale, kendu ura. Eta esan deuna, geletan, urotzetan, bere kolorek, vitaminak eta dena ondo mantentzeko. Berta sartuko deu, botako jogur pixkat, eta segundu batian ostu ingo dia. Vale, hau listo dakau, gero honekin azteko. Inben inbiardetena da guain, zer? Ez detestutu. Vale, lasai. Hau zan, esne gaina gero dijoala, lehen da bizi, esnia botako jogonea. Vale, haue listo. Eta gio, nun iten dezue salmenta? Bueno, adibidez, atzo bertan, ordiziko azokan. Ona. Astero juten geha azokara, eta guretzat oso punto interesgarria da. Eta zer leku eharra dan, Bai, oso atxegina da, bai, niri egia esan asko guztain zait. Eta movimentu eharra dago gaina, Bai. Zanua, ez da? Bai, garai bateko argazkik eta gauzak ikusten baituzu, ez dut, nola aldatu den, ez? Morire, bai. Bai. Bai, modu berrira, baino mantentzen da, eta hor jarraitzen du, ez da? Bai, hor jarraitzen du. Gehiu izan zeiken, baino gutxio bai. Bai, gutxio ere bai. Gutxio ere bai, horrei helduko jo, eta honai helduko jo, eta aldeun neurri nobetuko deu. Eta dagoen doan jendea oso fidela da, eta egia esan, bai, oso atsegina dat. Zuzen jutezea, salmenta ditea? Bai, nahi tokatzen zait. Eta gustora juten naiz, egia esan da gustora egiten deten lan bat. Hola, baserretik esteko eskusa bakazue bai, ez da? Baitare. Baina ez gustatzen zait. Nola banatzen dituzu etxeko lanak? Zeinek iteu ikulluko lanak, zeinek gaztak, nola kudeatzen dezue hori? Danak danetik iten dezue? Puntu bat bai, baino gero ardurak bai banatuta dauzkagu. Vale, gero puntu fuertetan laguntzen dezue bat abestiak, baino... Hori da, denoi tokatzen zaigu denetarik egitea, maiztasun, bai, maiz, baino gero ardurak diferente dien, ni berandugo hasi naiz lanen baserrin, uneko egunen, eta, karo, ni sartu nintzenen hor zegoen
utxune bat, ez? Ardura bat hartu behartzen eta ni hor sartu nintzen. Ordun hori nire ardura gehiago da, nolabait. Naiz eta konpartitua den, ez? Eta ordun beste eta dala gaztandegia. Gazta egitea, eta egia esan hor lan deixente ere badau, eta bai pedidok, salmentak, repartok ni bakarrik ez ditut egiten, repartok denon arten egiten dikeu. Osea, nahiko banatuta daukagu lana, Eta gaina ondo gune hori eman dizuela, zeatik, izango bazan gune bat, behiek gune hori induena, esango zera, bolein bera, gune hori zu kontrolatzen zu, ez da? Oso garrantzitsua. Bai, nik uste baserrin azteko importantea dela izatea zure ardurako peko eremu bat. Eta zein dia lan gatzenak, adibidez, lan txarrenako, zein dia gogorrenako, zein izaten dia sasoi okerrenak edo esango gainun? Nerezat, batzutan gogorrena da ritmoa. Azkar egin behar dezula dena. Baina bestela, animalin kontaktu, animalin maneioa, niri asko gustatzen zait, baratzara jutea eharra da. Igual repartok izan lehizke, ez dakit. Baina, bueno, ez da egunero reparto, gordun tarteka egitea ere ez da... Baina askotan da ritmo biziegia. Inber dezu okorrik, gero papeleo. Papeleoa gogorra da, ez da? Bai, ze usten dezu beti azkenekorako eta denbora behar du, eta bai, hori izan daike igual itxusiena. Baitu, nola ingo ditugu nahuek, Baitu, hau ingo deuna da, hemen jarri bat, bale? Bat. Gero jungo gea, hemen bestia. Gero, urrena. Eta dana jartitunen hori bat finin deu eta bestia zabala, baina kudeatuko deu bat, eta gero bestia ingo deu. Baitu, horrela, xe. Eta gero honena da, opiltxo hau, soberan ateatzen zaiguna, ez dala botatzen. Alda gorde, berriro vuelta eman, eta berrera bili alda. Ordon, hemen txe, haure igarrain deu batatakin, zure gazta urdinakin, eta zia zer batzokin. Beitu, guain iten detena danik. Beitu, hola xingo deu. Honekin hola, eta gero bestekin jarraituko deu iten. Hau iten deuna da. Itxi, hemen, hola iztitugu, horrela xe, eta behin, itxita azkaunian, beitu, hau berren txikillogu hartukoet. Ni uste txikilloguak inobeto gatuko zaigura. Hau galo doblauta. Bai, hori doblatuko deu, beitu, eta guain, ingo deuna da. Horrela zanpatu, bat, bi, iru, lau, eta bost. Hau ez da sakarrontzirako, berrio guelta iten deu, eta berrio alda pasa. Eta gero hau esek, hola ditugu, txak, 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 eta txak. Ja, rabiliola, listo. Ordun, ingo deuna da. Beste reportai bat ikustea jungo gea, eta hoxe prestatzen geldituko gea. Bale? Ba, Judit, zehazki jungo gea, gizaburuaga, eta bertan itegue elkarlanian ebai gauza mordo bat, baserritar mordo bate, eta gaur ingo digue zagar gozua. Ozen ikustea. Aupa Joseba, egunon, ni Aitor Intxaurra ganaz, Laneko Kooperatibako gerente eta bazkidie. Hemen gaz gizaburun, Lea Ibarrien, eta etorri zaie ezagutzera gure kooperatibie, Laneko Kooperatiba. Bueno, Laneko Kooperatiba sortu zen 1985 urtien, gehien bat hemen eskualdeko basarritxar batzuk elkartu ginen, asmu esalako gure basarrizetan itzen dauzen produktuek momentu batzutan estedente batzuk gero dago esenien aprobetxatu eta estedente horrek bihurtu konserba, gero urtien zier saltzeko. Gaur egun ga 14 bazkide, basarritzarrak ekoizliek, batzuk zagarra ekoizte denak, ekoizten dugunak, gure basarrizetan, zagardorako zagarrak, beste batzuk barazkiak, eta bar. Hasiera batetik gainera, gure helburu izen da beti mantentzie kalidadie, bai bere lehen gaize bera kalitatezko erabilitze eta prozesuen zierbe aldanik eta esan daigun gehigarri gutxien erabilitze eta beti be mantenidute kalitatie. Hortik ziginen produktu ekologiko ere ekoizten, gero labeleko produktuek ere bai, Bizkaiko Sagardo Alkartearen kide bebaga, eta baite egin dugu denominazioko Euskal Sagardoa eta Euskal Baserri produktuak ere bai. Egiten dugu sagardoa, egiten dugu sagarzukua, sagardultzea, eta baite mermeladak gehien bat inguruko frutekin, arabixe, mugurdixe, kibixe eta bar. Gero egiten ditugu be konserbak, barazki konserbak,
Gehien bat tomatie, bai prigitue da bai naturala, eta baitxe piper txorizeru. Erabiltzen dugu Gernikako piperra, txorizeru zikue, eta horrekin egiten dugu bai piper txorizeru mamia konserban, eta baita bizkaitzar saltza. Horretaz gain egiten ditugu lekaleak ere, lekale desberdinak, gehien bat erabiltzen ditugu Arabako lekaliek oinarri moruen edo lehengai moruen. Momentu honetan gau ezen zagarran sasoien bete-betien, eta urten zagar urtie da zagar asko da, gaur ikusiko zua azalduko zuet zelan itxun gure produktu eta garrantzitsuenetako bat dala zagar dultzie. Zagar dultzien prozesue da zagarra jasotzen da, zagar mota aukeratutako batzuk, reineta kanada, reineta zurixe, reineta gorrixe, errezile da oso ona, eta urte beti eta limoi zagarra. Batez be horretxe di, erabiltzen duzen motak eta hemen inguruen dekusenak, eskure. Dozein motak ez dugu balio. Eta prozesue azten da zagarran garbitzasunaz. Zagarra garbitzen da eta gero zagarra egosi itzen da. Zagarra egosi ondoren, pasatu itzen da, pasadore batetik, mamine eta adateko zagarrai eta mamine horrekin gero azukrie gehitzuz eta limoi urrapur bat gehitzuz egiten dugu zagar dultzea. Nazketa hori egosi egiten da, eta 95 gradu dituenien, enbasatu egiten da zuzenien, ontzizetan. Ez dugu erabiltzen gehigarririk. Garrantzitsu da, zagar mota egokisek aukeratzie, eta holan ez dekugu premiak, ze horre zagarrok egokizedie jelifiketako deuken pektineatik, eta ez dugu premiaik gehigarririk erabiltzeko. Gure produktuen salmentai buruz, gure merkatu eda gehien bat Bizkaize. Gero aparte, Araban eta Gipuzkoan politxo saltzen dugu. Eta gehien bat, gure bezero diet denda txikisek eta salmenta zuzena. Eta egiten ditugu lan baite beste banatzaile batzukin eta baite supermerkatu batzuekin bebai. Egiten ditugu gotzarak ere bai, saltzen dugu emetik zuzenien bebai zozer, baina gehien bat gure bezeruek die inguruko udalak, mankomunitatie da enpresa batzuk ere bai, nahi da bela bertako produktuekin egitea opari bat, ero otzara bat, eta guretzako oso garrantzitsu da hori, ze injerra asko emototza bertako produktuai. Joseba eta ikusliok, hemen ikusi dozu zer da laneko kooperatiba, gure lana zen jan, ikusi dozu zelan egiten dugun zagar dultzie, da postre egokize da, gaztaiaz jateko batez be, eta baitxe bestelako saltzak eta itxeko, eta gure osunien, gu hemen egongo ga, eta ikusi arte. Ai, ama, Aitor, zei txura ona, zagar gozorrek, eta egiten dezuen dana ze gauza eharra, eta ze gauza ona baserritarrak aurrera teatzeko ez, da? Egi esan, danok junbeako ginen olako leguta, gauza gerostea, zue danok gauzak ateatzeko baserritik ez, da? Egi esan, esaten bezala, gaztan are bai, gazta esaten duen, Euskal Herrian ekoizten dana, kontsumitzen duen 4% esan zien. Ez dakizu gokin gozun di baino beto igual, baino egia esan, askotan kanpotikan erosten dudana eta bertakoare gastatu itea, baina alko genuen ez da gehiu egin bertan ez da? Bai, berez ala da, alko genuke gehiu egin eta... Bertakoak gehiu kontsumituko bazuten ez da? Bai, kontzientzia pixka beharko genuke... Baina, ze kooperatiba hona eta horrela jarraitu eta gugurian jarraituko hemen koxinatzen. Hemen inbiar deuna da, betu, hemen dakau koiatxuan barrukaldia, gurina pixkatekin, eta gero bota gehiago esnegaina eta esnia. Hau jadakau prest, ontzian sartu, eta birrintzeko. Eta birrintzeko, botako jo zure bai, hemen dazkaun, azalak, berde potente hau mantentzeko, eta, zaporetxua godoteko. Hau bekateko itu gure bai, eta abetu, nik ateko tori. Barroa, oso ondo, beste bi hauek bai ateko itugu, eta bagoaz txerrek etxarraka, oso ondo. Lehen biziko urratza, inda. Eta nik aurrera jarraitzeko, inbiar detena da, intxaurra horiek, zutan jarri gurinakin, eta geho rabioliak egosiko ditugu 3 minutuan. Baina nahi dut, saltza presteuki, rabiolikin baino lehenu. Barrura, ez? Bai, hoi dena barroa, aberraz matzezun. Bale, sege jo inbiar denik, sege jo, bale, hemen dakatau berotzen, jarriko deula hemen, oso ondo. Bueno, eta badakit, baserri baten danetik egoteala, eta zuen baserrin
gauza baino gehiago ekoizten dezuela saltzeko, ez da? Bai. Kasu honetan, bakit, behiak, oli asko, kontatu pixkat. Bai, ekonomia hortan datzat diversifikazioan eta dena pixkat aprobetzatzea, ez? Orduan, esnekik dira oinarria, baino txekorraragia ere saltzen dugu paketetan. Oinatiko hiltegin egiten dizkigute 5 kiloko paketeak eta zuzenen bezeroi ematen dizkiegu. Zu egiten dizu banaketa horren ere bai? Bai, banaketa bai. Joaten gara hiltegira eta zuzenen hiltegitik etxetara edo bai, banaketa hori egiten dugu. Eta nola egiten dituzu elote horiek? Ni pentsatzen dut 3 kilo, 8 kilo, 10 kilo, nolako loteok? 5 kilo eta hor dau, denetari pixkat, hau txuleta, kostilla, zankarroia, xerra primerakok, bigarrenekok, tarari pikatu ere bai, xetua, bai. Eta hor 5 kilo osatu arte. Eta zenba behi dazkazu eragitakoak? Ez, dira behi txekorrak. Bale, dia, bai, ez neko behian txekorrak atatzen dituzuela horrako, ez da? Hori da. Oso ondo. Bale, bueno, hau, hola, pixkat batzut ostatuko ditugu, geho plateran gainen botatzeko. Hoi sartu eta birrindu bildurri gabe. Eta ingo izutena, ondo garbitu, zatekan geho bertara botako dugu. Betu, arrapatuko dugu hemen da ondana. A ber, utzina zorra sartzen, horrela. Venga, dena barroa sartu, dena birrindu, eta bertara botako du berriz. Vale? Vale. Haude, iesi dala, venga barroa. Hoi listo, hau listo. Eta, bideatu dut gure errezeta, Martxan dakau dana. Indiar deuna da, hau, vuelta eta vuelta. Hau pixka bakarrik berotu duko gurinetan, Lau vuelta eman, eta hauek listo dazkau platera eratzeko. Ingo duguna da, plater bateatea horiek, pixka toztutzeko. 6 txuratea dan, Bai, oso kolore polita hauka. Oso kolore polita. Zuzenen honea botako ez? Bai, bota zuzenen horrea. Pingaina gura holiet, oso ondo. Bale, hau emango jo golpe batzuk. Hau listo. Bale, oire bai. Eta guain baina hola ja prest, rabiolik ureta botatzeko. Eta gustatuko zitzetzen beste gazta batxo bat ikustia, Judit, zinik harriko zu. Bueno, gustatuko zitzetzen tanak ikustia, baina, bueno, 3. bat ikusteko irrikitan hau. Bai, bueno, daukagu, iten dugu baitare mami biguñeko beste gazta bat. Mami biguñeko gazta. Bai, da gazta prentsatzen ez den gazta bat. Prentsatzen ez den gazta? Ez da, bai, egiteko modua diferentea da, punto batzuetan, baina... Hau zana bezala, kamen bar bat bezala, osea, tetzese jo men, zer da hori zehazki? Bai, hauek dira, berez da beste peniziliun mota bat, ez? Peniziliun kandidun, eta da lizun bat, azalen garatzen dena, oxigenoa behar du, eta azalen garatzen da, eta egiten duna da gazaren ontze prozesua bideratu. Ados. Orduan, joaten da, kanpotik barrura, gazta protelizatzen urtzen esan dezagun. Gio, zabalgarria geldituko da denbora horrea di joan bezala? Bai, baldintza honetan heltzen baldin bada eta denbora uzten baldin badiogu, gero eta bai, gehiago urtzen jungo da, eta bukaeran izaten da, bai, oso, bai, urtsua. Ze ona. Bueno, puskatu, a ber nola mosten dan gazta hori, a ber, kasi nahi dut. Nik horrela mosten dut. Hau nahiko berria da, baitare, honek dauzka, hori, 18 egun, eta orduan momentuz, ikusten da dela biguña, ez? Oso krematxue, eta joera izango da, lizun hauek jungo dira lana egiten, kanpoti barrura, eta joango da urtzen poliki-poliki. Ze ona, gastatuko enoski baiak. Jateko mundau. Ze ona. Eta aurrena dastate duena baino, zaporetxuagoa da. Bueno, Gio, urdina, zapore, hau, bitarteko bat izango genuen ez? Izan leike. Hau da, bai, diferentea da. Honek mantentzen du, bai, esnearen zaporea ez du hainbeste gurini zapore hori, baino lizunen efektua ere hor nabaritzen da ere bai. Krema testura ere oso importantea da, gazta hontan. Egia esan zorionak, oso ona dago. Eskerrik asko. Oso ona. Gazta gehiago karrituzu, ez dakau denbora gaztatzeko, baina kontatu ze karri ezun. Kaxita hortan zer dago? Bai, hemen dago gazta laktikoa, da, gazta prozesu oso diferentea eramaten duna, mamitzeko garaian ez da gatzagirik erabiltzen, eta esnea uzten da denbora gehiago maduratzen, azidifikatzen.
Orduan gero bera mamitzen da azidifikazio horregatik. Vale, eta zeikutu eukiko, ni guantxe daztatuko. Bueno, gazta bat matiz gehiago dauzkana. Azidogoa da, garrastasun puntxu bat ere eukidezake, potenteagoa da. Oso diferentea da. Testura ere nahiko diferentea dauka. Orduan gazta sustantziak ingustatzen zaio nahi, ezin obia, ez da? Bai, diferentea da. Bueno, Judit, behitu, bukatu dugu gure gaurko saioa, guantxe jungo gaur egun ikustea. Bueno, hementxe geldiko gago ikusten, ikusi zu ze plater polita eta lanan pixkat eman digu, baino goxua eta baliagarria. Eta zue jarraitu, gazta goxo-goxua egiten, gu jarraituko dugu kosinatzen, 1000 esker etortzeagatik eta holako gazta eharrakiteagatik, gaina ekologikon, eta nola ez, gure Euskal Herriko landetan. 1000 esker, da gu hemen jarraituko kosinatzen. Agur lagunak!